Udal barrutiak erregulatzeko foru araua aldatzeko prozedura abiatu dugu batzar nagusietan. Foru arau horretan bada baldintza bat auzo udal edo tokiko entitate txiki izan nahi dutenentzat. Eta da hain justu 500 biztanleko muga gainditu behar izatea. Eta gure lurraldean badira errealitate batzuk muga hori gainditzen ez dutenak. Itsaso eta Angiozar esate baterako. Horregatik, bi salbuespen aurkeztu ditugu proposamene honetan. Bata da, 60ko hamarkadan herritarren borondate demokratikoaren kontra batu zituzten udalerrien kasua. Eta bestea da, historikoki auzo udal, auzo alkate edo antzeko organoren bat izan duten biztanle gune bereizien kasua. Hala, bide emango diegu Itsaso eta Angiozarri eta aurrerantzean beste auzoren batek ere pausoa eman nahiko balu, atea zabalik edukiko luke. Urteak daramatzagu aldaketa honen zain, izan ere aurreko legealdian ponentzia bat eratu zen batzar nagusietan, baina gerora aldundiak ez zuen aldaketa proposamenik aurkeztu. Eta beste hainbeste gertatu da legealdi honetan ere. Horregatik, Euskal Herria Bildun lidergoa hartzea erabaki dugu eta hala lortu dugu EAJak ere pausoa ematea. Gainera, azkenean elkarrekin aurkeztu dugu, Euskal Herria Bilduk eta EAJak elkarrekin aurkeztu dugu foru araua aldatzeko proposamenak, eta orain batzordean, batzarkide talde guztion artean jorratuko dugu gaia, eta gero berriro ere batzar nagusietara ekarriko dugu, osoko bilkurara ekarriko dugu, azken onespena eman diezaigun.